Inspirestin proiektuaren helburu nagusia da nesken zientzia eta teknologiarekiko interesa sustatzea eta bokazioak piztea. Edo gutxienez beraien aukeraketak modu libre batean egitea. Eta proiektua sortzen da ikasketa hauetan dagoen interes jetzieraren ondorioz. Gero eta neska gitxiago daude zientzia eta teknologia ikasten, eta hau nabarmena da bai lanbide heziketan, bai unibertsitateetan, eta bueno, gerora begira arazo larria da. Bueno, interesa handia da, baina egia da arazo ez ezagun badela. Beraz, tokatzen zaigu momentu askotan arazoa ezagutzera ematera, gertatzen ari denaren errealitatea ezagutaraztea, eta hortik pizten da interesa egia esan. Lehenengo egin behar dugu horrelako divulgazio lan bat, eta ondoren interesa sortzen da. Eskidetza, berdintasun inguruan lan asko egiten ari da, baina konkretuki neska eta teknologia edo zientziarekiko hor hasten ari gara. Bueno, bi alde nagusi berdiseinatu izan ditugu, alde batetik adina, hezkuntza formalean LHC-ra egokituta dago, hau da 11-12 urteko neska mutilei egokituta, eta gaztelekuetan 12-tik aurrerako neska mutilekin lan egin behar genuen. Orduan, alde horretatik bai teknikariekin bai hezitzaileekin lan elkarlan bat egin dugu jakiteko adin hauetako neska mutilei zer erakarri zien. Eta beste aldetik kontutan eukin behar da gaztelekuetako lana aisialdi denboran dela. Orduan hori baita ere aldea nabarmena da metodologiarekiko. Bai, lan egiterako adinak markatzen du gehien bat desberdintasuna, eta da, 12-tik aurrerako neska mutilek hausnarketa, refleksioa, eztabaidarako gaitasun gehiago dituzte. Orduan, honelako dinamiketan hobeto moldatzen dira. Baita ere egia da, beraiei ere aktibitatea, dinamikak eta jokoak gustatzen zaizkiela. Mentoren lana funtsezkoa da, zientzian eta teknologian aritzen diren emakumeak dira, eta beraien aukeraketa bolondresa da, beraiek aurkezten dute bere burua proiektuan parte hartzeko, formakuntza bat jasotzen dute, bai mentoring metodologian, eta bai proiekturako garatu ditugun materiale eta ekintza desberdinetan, eta beraiek dira gero teknikari eta hezitzaileekin gaztekin lan egiten dutenak. Bueno, lehen da bizi guk koordinatzaile bezala material hartu genuen eta bermoldaketa bat egin genuen adin honetara eta aisialdi denborari begira. Gero elkartu ginen teknikariekin eta hezitzaileekin bere ikuspuntua baita ere ezagutzeko, hau da, hori adin hauetan, gaztelekuetan zer nolako ekintzak egiten diren, zer nolako ekintzak erakartzen dituzten gazteak, zer nolako dinamikak erakartzen dituzten, eta horren arabera ikusia proposak ziren ala ez. Formakuntzan baita ere bai mentore eta hezitzaileekin dana konpartitu genuen eta hortik ere ideia berriak sortu ziren. Eta orain gaztelekuetan lanean dauden bitartean beraien esperientzia eta iritzia gurekin partekatzen dute, hor ikasketa asko daude, zer joan den ondo eta zer hobetu behar den, eta maiatzen edukiko dugu izte jardunaldi bat baita ere horri buruz hausnarketa egiteko. Horre igual mentorek aurbizi dute lehen pertsonan, baina bueno, guri ezen zaiguna adibide da, harritzen direla zenbat gauza emakumeek asmatutakoak diren, ez da? Ikusten dituzte historian zehar emakumezkoak euki dituzten asmakizunak eta ekarpenak, eta harritu egiten direla, ez? Hori zeho zer esan nahi dut, bai, esan guratua da. Niretzat oso aberasgarria da eta oso beharrezkoa. Hau da, neskak nesken gain eduki behar dugun eragina da hori aukera libre egitea. Eta horrek gaur egun ez daukate aukera libre hori inguruneko, gizarteko gauza askok baldintzatzen dituztelako. Orduan horren aurka egin behar dugu.